Kaixo guztioi, bideo honetan pantailan agertzen den ekuazio sistema ebatziko dugu, ordezkatze metodoaren bidez hain zuzen. Ordezkatze metodoa ekuazio bateko ezezagun bat hautatzean datza. Gero askatzen dugu eta beste ekuazioan ordezkatzen dugu. Horregatik deitzen da ordezkatze metodoa. Orduan lehenik, ea ezezagunen bat edo minus bat koefizientea duen. Hau da, ea isa minus isa, i edo minus i agertzen den. Ikusi kasu honetan ez dagoela horrelakorik. Horregatik sistemaren ebazpena pizkat komplikatuko da. Baina ez da arazoa guretzat. Orain ekuazio bateko ezezagunetako bat aukeratuko dugu. Adibidez, lehenengo ekuaziotik isa ezezaguna askatzen dugu. Orduan daukagu. Kentzen ari den bost i beste aldera gehitzen pasatzen da. Eta hau da, bi isa berdin 12 gehi bosti. Eta orain, isa biderkatzen ari den bia beste aldera zatitzen pasatzen da. Beraz, isa berdin 12 gehi bosti zati bi. Dagoeneko isa askatu dugu lehenengo ekuaziotik. Orduan, beste ekuazioan ordezkatzen dugu. Daukagu, 3 bider eta orain isa. 12 gehi bosti zati bi. Gehi lau i berdin minus bost. Ikusi lehenik biderketa bat dugula. 3 bider zatiki bat. Orduan jarriko dugu 3 zati bat eta hau bider 12 gehi bost i zati bi. Eta orain ezkerraldean gehitzen ari den lau i eskuinaldera pasatzen da kentzen. Orduan hau da berdin minus bost ken lau i. Orain ezkerraldeko eraiketa egiten dugu. Badakizu zenbakitzailea bider zenbakitzailea eta izendatzailea bider izendatzailea egin behar dugula. Orduan zatiketa marra, goian 3 bider 12 gehi bosti, hemen 3 bider gainontzekoa biderkatu behar dugu. Orduan 3 bider 12 hogeita hamasei eta 3 bider bosti gehi 15. Eta behean bat bider bi, bi. Berdin minus bost ken lau i. Orain ezkerraldean zatitzen ari den bia eskuinaldera biderkatzen pasatzen da. Daukagu hogeita hamasei gehi 15, berdin bi bider minus bost ken lau i. Orduan hemen ezkerraldeko partean hogeita hamasei gehi 15, berdin bi bider minus bost ken lau i. Bi bider minus bost minus 10 eta bi bider minus lau i plus bider minus minus eta bi bider lau sortzi i. Orain letrak alde batera bidaltzen ditugu eta zenbakiak bestera. Letrak adibidez ezkerraldera. Orduan daukagu 15 i, orain eskuinaldean genuen ken sortzi ezkerraldean gehi sortzi idazten dugu. Berdin minus 10 eta orain ezkerraldean zegoen gehi hogeita hamasei eskuinaldera kentzen pasatzen da, ken hogeita hamasei. Orain eraiketak egiten ditugu alde bietan, ezkerraldean 15 gehi sortzi hogeita hiru i. Berdin, eta eskuinaldean minus 10 ken hogeita hamasei, minus berrogeita sei da. Ezkerraldean biderkatzen ari den hogeita hirua, eskuinaldera zatitzen pasatzen dugu. Eta daukagu, i berdin minus berrogeita sei zati hogeita hiru dela. Eta hau da, minus zati plus minus, eta berrogeita sei zati hogeita hiru, bi. Orduan badaukagu iren balioa, i berdin minus bi. Orain isaren balioa lortu behar dugu. Ikusi hasieratik isaren adierazpen bat dugula, iren menpekoa. Orduan ordezkatzen dugu lortutako iren balioa eta daukagu. Isa berdin, zatiketa marra, goian 12 gehi bost bider, i minus bi dena, zati bi. Eta hau da, zatiketa marra, goian 12, eta orain gehi bost bider minus bi, plus bider minus minus, eta bost bider bi 10, zati bi. Eta hau da, zatiketa marra, goian 12 ken 10 bi da, zati bi. Eta bi zati bi bat da. Orduan badaukagu isaren balioa eta iren balioa. Beraz, lortu dugu ekuazio sistemaren soluzioa. Hau da, isa eta i bikotea, non ekuazioetan ordezkatzean berdintzak betetzen dituztenak. Kasu honetan bikote bat lortu dugu, isaren balio bat eta iren balio bat. Beraz, bikote hori izango litzateke sistema honek duen soluzio bakarra. Hau da, sistemaren soluzioa, isa berdin bat eta i berdin minus bi da. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiozu like botoiari eta suskriba zaitez gure kanalera.
non pizkanaka bideo berriak igoko ditugun. Eskerrik asko eta hurrengora arte.